Arratek ibilbide luzea dauka Ibar Kirol elkartean, eta Kitxo Euskara elkartearen aspaldiko laguna ere bada, bat egiten baitugu euskarari lotutako herri edo eskualde mailako hainbat egitasmotan, edo eta emakumearen mailan ere elkarrekin gaude. Izan ere, Kitxo Euskara elkartearen eta Ibar Kirol elkartearen arteko harremana aspaldikoa da, naturala eta estua. Askok agian ez dozue jakingo, baina Eibar Kirol elkartearen lehenengo euskara plana 2003-2004 denboraldi ingurukoa edo inguruan egin zan, Jaime Barriuso presidente zala, eta Kitxo Euskara elkartearen eskutik etorri zan lehenengo euskara plan aura. Orduan beraz, Eibar Kirol elkartearen ardura euskararekiko ez da berria, gaur egun euskara plan bat izaten jarraitzen dozue, emunen eskutik dinamizatzen dana. Atzera begiratu zarrate nolakoa izan da euskarak, Eibar Kirol elkartean izan duen ibilbidea edo garapena. Azteko, egunon, eta eskerrik asko guztiei mintegi honetara etortzeagatik, eskerrik asko Ipuruara etortzeagatik, eskerrik asko bebai eta Kitxori, hemen Eibarren Euskara Batzordean egiten dugun lan guztia hemen esplikatzeko aukera emateagatik. SD Eibarrek Euskararekiko izan duen ibilbidea, esan duzuen bezala, aberatsa eta etengabekoa prozesua izan da. Hasiera batean, Euskararen presentzia mugatua izan arren, batez ere 2014an lehenengo maila ailegatu ginenean, azken urteotan hizkuntza normalizatzeko eta sustatzeko urrats sendoak eman dira. 2017an klubak euskararen aldeko apostu estrategikoa egin zuen eta euskara plana martxan jarri zuen. Hemen ikusten dugu. Horrek aukera eman dio hizkuntzaren erabilera sendotzeko, bai barrura begira, klubeko eguneroko kudeaketan, bai kanpora begira, zaleekin eta komunitatearekin harremanetan. Horre, ikusten dozue ezagutza, motibazioa eta erabilia dira gure lantaldeak, Euskara Batzordeko lantaldeak, 8 markide gaude horretan, eta badaude Arrobiko arduraduna, Kontseiloko 2 pertsona, Mikel Arrañaga da fundazioko presidente ordea, Akebaiko lagunak bebai, eta bagaude hor lanetan gure proiektuak aurrera eramateko. Ordutik, 2017tik hainbat ekimen eta proiektu jarri ditugu martxan, Euskararen baloia, ikusten duzuen hemen dago, presentzia Euskararen baloian, bezalako proiektu horren adibide argiena da. Bertako ikastetxeekin elkarlanean garatzen dugun ekimena, eta gaur egun klubaren euskararekiko konpromisoaren ikur bilakatu dena. Jarraitu aurretik, zuekin bideo bat partekatu nahi dut, bertan, Mikel Arrañagak, esan dudan bezala, Eibarko Fundazioko presidente ordeak, askoz hobeto azaltzen du zertan ari garen hemen lanean Eibarren. Ikusiko dugu bideo. Zoritxarrez, kanpoan hau, ez da gabarzo ginetia. Dana da, gaurko ekintzaldi hau, ea antxinatik datu. Gure euskara batzordea osatu denduan 2017. Hori baino lehentzu hau, 2004 inguruan euskara plan bat egin zen, baina benetan heldu unionean izan zen 2017. Ordutik ona hainbat ekintza martxan jarri izan dugu, dadanak helburu nagusi izan da bat, euskerian erabiltzea indartzea, bai etxe honen barruan, bai etxe honek daukan progresiboa egiten inguruan, eta talda neurri baten euskerian erabilera etxe honetatik kanpo be indartzea, bai Eibar eta bai inguruko herrizita. Ekintza horien artean, bada momentu honetan eskuartean daukaguna, eta hemen bertaratik ikusiko zuena. Da euskararen baloia. Euskararen baloian helburua da guk etxe honetan daukagun indar bat, da gure indarra da gure jokalariak, bai gizonezkoek eta bai neskak, unien daukaten erabilia. Orduan, jente honek, gure horien idolo, eroiak, unieri eskatzi euskaraz egitea, pentsatzen du eta hau ikusi du indarra ondizta daukana. Gainera, unien jarraitzen bat emoteko, pendorko gauzia bakarrik izan dezan, uniak opari batzuk eta hainbat gauza dauzkagun denbora zehar hau efektu hau luzatzeko. Handik aurrera jarraitzuko dugu egiten, momentu honetan, Eibar, Ermua eta Maiabiako uniak neskamutik ebekortzen dira, 7 urteko uniak, eta hor jarraitzen dugu Eibaren inguruan, behintzat gure neurrizan laguntzen dugu euskeri indartzen.
Gure Mikel, bueno, barkatu ze audioa ez egon hain ondo, mikrofonoa zekan ipilita dakizen moduan, baina, bueno, hori, Euskararen baloiaren inguruko proiektu nagusiena dakagu. Eta aipatzen duzunaren arira, eta gaur jendaurrean.eus gidaren gaineko hitzaldian hasierrak esandakoaren arabera, hizkuntza irizpidek bere biziko garrantzia dakizta, eta zuek dituzuen hizkuntza irizpideen artean, zeintzuk nabarmenduko zenituzke? Barkatu. Bai, zalantzarik gabe, hizkuntza irizpideak garrantzia handia dute gure klubaren eguneroko jardunean. SD Eibarrek argi daka, hezkuntza kudeak eta Ainoak hasieran esan duen bezala, ez da soilik komunikazio arloan aplikatu beharreko zerbait. Baizik eta klubaren identitatearen eta balioen parte dela. Horregatik, gure hizkuntza irizpideak hainbat ardatz estrategiko dituzte. Lau aipatuko ditut. Hemen ikusten duzu ekintzak, ikusten dituzu ekintzak, baina urratsak edo ardatzak garrantzitsuenak lau izango dira. Barne komunikazioaren euskalduntzea, klubeko langileen eta jokalarien artean euskararen erabilera sustatzeko politikak ezarri ditugu. Bigarrena izango zen, kanpora begira komunikazioa. Gure webgunea, sare sozialak eta publizitate kanpainak elebidunak dira, baina euskarak lehentasuna du. Eduki erakargarriak eta kalitatezkoak eskaintzen ditugu beti euskaraz. Eta hirugarrena, Arrobiko jokalarien hizkuntza garapena, gazteen artean euskararen erabilia bermatzeko konpromisoa sendoa dugu, Arrobiko jokalarien euskara sustatzen duten neurriak eskatzen dizkiegu. Eta aurten, hemen dakagu Eusko Jaurlaritzaren teknikaria, eta esan behar dut, eta eskertu beharko diogu, diru laguntzei esker, aurten egingo dugu Arrobiko teknikarien artean diagnostiko bat, eta gure asmoa da aurten bai lehenengo euskara plana bertan jartzea, Arrobiko jendien artean. Uste dugu aisialdia eta entrenamenduak eta hor dauden umiak garrantzitsua da hor lantzia, eta euskara sustatzea eta bermatzea batez ere. Eta laugarren ardatza izango zen gizartearekiko harremana. Euskararen erabilia ez dugu ipuruan bakarrik bultzatzen, baizik eta komunitate osoan edatzen dugu. Eta, hor dakazu Maider, hainbat elementu eta proiektu, aurten dazkagu batzuk, baina badaude igual antzinakoak, ja. Izango dira lau bost urte igual, ez? Kirol posterra batara... Gure asmoa izan da, batzuetan erabiltzen ditu ingeleseko hitzak, orsai, eta gero orsai izan hemen Eibarren. Eta, 2019an sortu genuen eta kitzoekin kartela hau, ezakit, oin kiroldegietan, ikastetxeetan, eta tabernetan banatu genituen bai? Tabernetan honek igual ez, igual batzutan igual. Euskaltegixetan, euskaltegiak. Asmoa zen, hori, hitzak garrantzitsuak, partida batean erabiltzen diren hitzak, normaltasunean euskaraz erabiltzea. Eta, hor bai dakazu beste bi elementu, baloia, euskararen baloia, da, kondaira, ez dakizuen, baina, Mikel Larrañaga esplikatu du, euskararen baloia da proiektu bat egiten duguna Eibarko, Elgoibarko, Ermoa eta Maiaueko ikastetxeekin. Eta hirugarren mailakoek, LH3 etorri behar dira ona, Ipuruara lehenengo bizita gidatua bat egin behar dute, eta proiektu bat egin behar dute. Proiektua Euskararen baloiaren kondairaren inguruan izan behar da. Eta zer esaten du kondaira? Bakizue 2014 urtean goginela lehenengo maira, eta obrak egin behar genituen hemen Ipuruan. Eta obretan, hor aurkitu genuen, baloi zahar hori. Eta esaten duenez, oin dela, ez dakite, Antxinako Ipuruako auzokideak egin zuten baloi hori, eta bertan airea bota zuten euskarazko airea, ez? Eta esaten diogu umei, baloi magikoa dela. Euskaraz erabiltzen badugu baloia, jokatzen badugu futbolera edo kirola arloan itzen dugunean euskaraz erabiltzen badugu, baloia egoera honetan egongo da, jokatzeko, eta bestela, puztu egingo da. Eta horrelak, jarraitu kondairarekin, berai proiektu batzuk aurkezten ditu hemen, jokalariekin, etortzen dira jokalariei, beraiei galderak egiten diete euskarari inguruan, eta aurten, berriro diru laguntza jaso ditugulako, badauzkago produktu batzuk umei ematen dio.
Gitzatakoa hau, euskararen baloi txiki bat, bakoitza etortzen danean, gitzatakoa motxilan edo etxeko giltzak eruateko. Eta gero, baloi hori. Baloia, joku bat bezala sortu dugu, gelan barruan edo andereño maisuak irakasleak ikusten dutenean, miak erderaz erabiltzen dutenean, botatzen diete baloia, eta horrela, jokun bidez, sustatzen dugu euskararen erabilera. Eta azkenik da, euskararen baloiaren inguruan, sortu dugu hiztegi bat, umeak erabiltzeko, baina hemen ikuruara etortzen diren zalei bebai, zaleen artean banatu ditugu domekan, Hueskaren arkako partidoan 5.000 ale banatu genituen. Hiztegi txiki bat, hor harreran dakazue, hiztegi txiki bat da, gure teknikarien artean egindako hiztegia, erderaz eta euskarazko hitzak, igual, ez dakit, irakurri nahi bat, esun baderri emaidara. Baten kontratakar, kontraerasoa egin, baten batzu lehen bitxixak ikusi dituten, ez dut opauko justo, baina baten ongara lehen komentatzen, ez da? Rondo taktiko de acoplamiento, erdera zer dan be. Claro, dira superteknikoak, ez? Eta asmoa zer da, barrobiko jendia eta kampuseko jendia eta gure futbol eskolako umiak erabiltzea horrelako hitzak. Baina, jendia bebai ezagutzeko. Eta aukera dauzkago, ez? Hemen hitz guztiak euskara eukitzeko. Orsai, talen esan duguna, ez da? Orsai, baina Orsai izan da gure denda. Orsai izan deitzen dugu gure denda eta museoa. Eta, asmoa da, banatu ditu 5.000 ale, eta asmoa da, eta kitxoen eskutik, Eibartar etxe guztietara ailegatzea hiztegi honekin. 8 maila bat etxetara helduko da. Behintzat, zabalkunde handixia emango etzagu. Oso ondo, lan ederra, arrate. Eta amaitzeko, norbere testigantza emotia kosta, eitxe bada be, zure testigantza entzutia interesantia dela pentsatzen dugu, izan be, oindala urte batzuk, zuk euskara gutxi edo bat ere sendoan erabiltzen, zure perfil linguistikoa bestera batekoa zan, eta gaur hemen zauz, euskaraz, eta euskararen alde egiten dozuna saltzen, ez da? Zer esango zenieke, euskara ikasten ari direnei, edo erabilerarako jauzia egiteari beldurra diotenei, edo eta lotxatzen diren hoiei, zer esango zenieke? A ber, nire bilbidea, zuk esan duzun bezala, prozesu bat izan da, hasieran eta, euskara, nik esan behar dut, hemen nire ikasketa batzuk kanpoan egin dituen, kanpoan egon naiz urte askotan lan egiten, eta 2014an klubera etorri nintzen, ez? Eta hemen ez nuen erabiltzen euskara, ez da nire ama hizkuntza, ez dut, gaur egun gehiago erabiltzen dut umiekin, eta hemen kluban nire konpromisoa izan zen, hain 2014 urtean konpromisoa hartu nuen euskara berreskuratzeko edo harremana hobetzeko hizkuntzarekin. Orduan, pizkanaka jo nintzen, ez dakit, gauzak egiten, ez? Barnetegi batera jo nintzen, Zornotzako barnetegira, oso ondo pasatzen nuenan, loditegi bezala, esan behar dut, jaten da super ondo. Eta jende super jatorra ezagutzen dozu. Barnetegira jo nintzenean, esnekan ez, bigarren perfila. Ez nuen oso ondo hitz egiten, idazlanak erdipurdi, sinonimoak eta baldintzak eta oso gaizki. Baina, eskaltegira hemen egunero juten nintzen, 9etan, eta 10 edo 11etan etortzen dira klubera. Eta geroia, bigarren perfila atera nuen, jarraitu nuen, ikasketak egiten, eta oso garrantzia izan zen inguruan babes aurkitzea, ez? Eta ala eta guztiz nire maila oso basua edo erdipurdi horrela izatea, klubak eskatu zidan Euskara Planaren aurrera eruatea, kudeatzea. Eta, ni konpromisoa onditu egin nuen, horrela bada, gehiago ikasi behar dut, ez dakat aukerarik. Orduan, emunekin hitzen dugu askotan lan, eta asko lagundu didate, 3. perfila atera dut,
Eta hor txenoia, podcast entzuten, telesaiak, irratia, mintza praktika, denetarik egin dut, de manual, egin dut dana euskara ikasteko, ordu pilo, baina esan behar dut, ondorioak politak direla, eta galdetzen zenidan, abertze izango nieke ez jendei, zalantzak daukasunean, ausartu, lotza galdu, ze batzuetan gehiena da lotza, ondo egingo dut, ez dakit, ulertuko didate ze esaten dudan. Komplejo horrek ez da. Bai, eta euskara, nik uste dut gaur egun, inoiz baino gehiago euskara, ez dira, pertsona guztien euskara erabiltzen dugun hizkuntza desberdina, bakoitza daka bere euskara. Eta nirea ez da izango perfektua, baina hemen zaude euskara hitz egiten. Orduan, bueno. Eta esan duzune, ingurukoen babesa bai da oso importantia da, baina norberak eitzen da ben alegin eta esforzo eta lan hori betxalotzekoa da, eta esan dugun bezala horren emaitza amendakagu, euskara sari zara, euskararen alde eitzen duzuen lan guzti hori azaltzen eta zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri arrate. Alde itxeko gogua dake, Bai, oso politxa, indozuen aurkezpena, bere testigantza oso baliogarria, beste askorentzat, alde egiteko gogua zeken, da igual jartzeko moduan daude, ez dakit. Itxaron, zedakau hemen beste bideo bat. Itxo, bukatu. Bizen bitxartean pentsatu, galderaren bat baldin bakazu egiteko. Ikusten dozue hemen, a ber. Gure itzen dugun bezala, sare soziala, web egunean eta horretan jartzen ditugu, gure produktuak eta iztegia pixka bat albizaren argitaratzeko, egin genuen horrelako bideoa. Jokalari. Azkenik gauza bat esango dut. Sorte handia izan dugu, azken urteetan entrenatzaile guztiak euskaldunak dira, Gaizka Garitano, Mendilibar eta Joseba Etxeberria eta hain dakago Beñat, danak euskaraz egiten dute, eta orduan hor dakago ermatuta euskararen erabilera. Hemen, iten ditugu partidan ostian, prentzaurreko guztiak, eta normalean Gaizka horrela zan, Gaizkarekin horrela zan, beti lehenengo hitza euskaraz izaten zan, ni Almerian ja, ez ikusi Almeriako bideo bat hor, ni Gaizkaren atzetik, agur, bagoaz, Eta, sortea da, hemen bai jokalariak eta bai entrenatzaileak, emakumezko entrenatzailea Jeraibe bai euskaraz hitzen du, eta horrela gauza politzak egin dezakegu bai.